Hasi nintzen irakasle, zuek txiki zinetela, hasiera hartan bazen, pure biberoi pardela, zuen lehen hitzaiekin, girotu zen ikasgela, zuekin ikasi nuen, zuek nirekin bezala, dantza, musika, kirola, plastika edo txanela, batzutan bazirudien, sukaldariak ginela, zuekin bizitakoaz, ikasi nuen horrela, bai bizita bai ikasi, sentituz egiten dela. Txikitan, musal talde jostalaria zineten. Berehala igarri genuen, askatasuna behar eta maite duen taldea zinetela. Ikasi duzue bideo honetan, elkarri laguntzen eta elkarri babesa ematen. Orain, Beasaingo ikastolatik aterako zarete. Zuek jarraituko diozue zuen iparrari, behor eta zaldi talde eder batek bezala. Eta egunen batean, laizter batean, Andramendin irrintzi bat entzungo da. Zuek jakingo duzue, Andramendiko iturri edala, zuen iturria. Eta Beasaingo ikastola, gure aska. Bide luze bat egingo duzue. Eta gu hemen txongo geha, zuek noiz etorriko zai gustua zuen gandik ikasteko. Bidaia on eta musu handi bat. Txikia ikusten naiz kalean, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Bi begi ikusteko, bi belarri entzuteko, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Ahoa gozatzeko, sudurra usaintzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Eskuak ukitzeko, bioinak ibiltzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik. Kaixo kuadrilla. Badira urte batzuk, 12 izango die, okerrez banao, zuen irakasle izan nintzela, txikiak zineten, 3 urte. 3 urte zuekin hon nintzen. Horitzapen asko ditut. Momentu politi asko, anekdota asko, parra egindako momentu asko, eta anak bihotzean gordetzen ditut. Ni baina handiago kintzeate, baina hala ere beti izango zaten ere umeak.
Etapa berri honetan, honen opa dizuet, eta jarraitzu orain arte bezalako neskamutil jatorrak izaten. Ondo segi eta musu bat nire partez. Itxasoaren beste aldean Utzidazu kontatzen izarren artean Utzidazu lastantzen hiru akorde hauetan Utzidazu kontatzen zederra den zu ikustea Utzidazu kontatzen zederra izango den itzulera elkarren besoen zabalera zure fede guztiei eustea Kaixo kuadrilla, zuetako asko akorda hori igual etxeate ingo, baina batzuk haurtzaindegi nire eskutatik pasautako zeate, eta guaintxe konturatzeako ja DBH lau bukatzen aizate. Esan, ikastola hontan hori gertatzen zagun lehenengo aldi edala, eta hoxe oso harro garela zuetaz. Hemendik ateratzeko momentua iritsi zaizue, baina jakintzazue, Beasaingo ikastolako Anderramendin, beti izango duzuela zuen altzoa. Ondo segi! Jo! Ilusioen iturri, gure ikastola. Pauso bat edo bi, beharrezkoak direnak, bizitzen, ikasteko. Ederki gabiltza, ona etortzen garenok, gora ikastola. Beasaingo ikastola, mundua ulertzeko, Beasaingo ikastolan bizitzen ikasi. Hi, it's me, teacher Nuria. Well, I can't believe you have finished your time at the Castola. My God, time flies. I just want to tell you that it was a big pleasure for me to be your teacher. During, I don't know, 9 years more or less? Yes, I think so. Jesus, 9 years together. And now that you're leaving us, I hope you have good memories of your English time at the Castola. I wish you the best. And that's all. Goodbye, dears. Have a nice holiday time and see you soon. I love you. Bye. Elkar bizi
bizitza sakona, bizi izandakoak gara, piraten etxeko ura, beti gogoan dudala, heltzen ikusi zaituztet, urteak pasa ahala, ni ere zartzen ari naiz, bizitzaren legea da, orain ikusten zaituztet, pertsona heldu gixara, zaindu zuen izatea, adimen emozionala, izan euskaldu jatorrak, orain artean bezala, nik arro esango baitut, ikasle zintuztedala. Nik arro esango baitut, ikasle zintuztedala. Ez gara gertzen mapa mundian, akaso gu ez gara politenak, ez gara ibiltzen pasareletan. Kaixo kuadrilla, bueno, iritsi zaizue ikastola utzi, eta bueno, beste bakoitzak bere bidea hartzeko garaie. Bai, bueno, nik esan barra dauket, netzako oso talde berezi izan zatela. Bai, bueno, nahi gehien gustatzen zaiten lan hontan, ez da, irakaskuntzan, nire lehenengo taldea izan zinetelako, eta bueno, 2 urte terdi onginen elkarrekin, eta oso oroitzapen onak dauzket, bai. Bueno, ez esango izut, banaka, zoz esango nizueke gustoa, baina asko luzatuko naizenez, bueno, esate izuten goza bakarra da, bueno, zoriontsu izateko, bai, eta zorte hon, bai, eta sekula ez aldatzeko. Zo ezaten bezerako zeate, zoragarrik eta sekula ez aldatzeko. Bueno, muixo handi bat, eta ondo segi. Aio. Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespak nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira ibatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzanek jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi,
baizik etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oheak sartzean. Hainbat urteetan ikastolako geletan landuz errota, hitzekin jolas egin ezen bat, kopla eta bertso bota. Orain 6 urte aur zinetenak, horra gazte bihurtuta, joanagatik berriro ere egin dezakegu topa. Amestutako dena lortzea, bihotz ez dizue topa, bihotz ez dizue topa. Musu handi bat denontzat. Da zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose didenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, biroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso didenen izenean, arresiak zutan ikusi. Da zuretzat, udarako gau luzeak abestionen akordea. Da zuretzat, Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Da zure eskutik, beldurrik gabe bizi, aldaketa bat munduan hil aurretik ikusi. Herri zapalduen izenean, buruak erortzen ikusi. Da zure eskutik bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi. Zeruko dei grisen artean, argizpi berriak Kaixo kuadrilla. Bueno, hasteko eskerrik asko, mila esker eskaini zenidaten bideo politi horregatik. Ikaragarri politia izan da, asko emozionatu nintzen. Eta orain berriz, zuei agurre ematea tokatzen zat, jakintza zuen ondon oso ondo sentitu naizela, eta lagundu dira zuela bizia beste modu baten ikusten. Halaxe da, zorte handia izan, bizi modu berri hontan, eta seguro asmatuko dezuela, zoragarri zeatelako. Ondo segi eta beste bate arte. Adiorik ez, nahi gustatzen zaten bezala musu asko da nahi. Agur! Bazter txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua bere zion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pauso txiki zaurera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaikote pasa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen berdura. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidean. Iepa gazteek, aixo, bueno, bukaera arraro xamarra, baina espero, denok ondo bukatu izana, eta hemendik aurrerakoa ere ala hastea, ondo hastea bai. Zorte hon denoi, zuen bide berritan, eta ia naiz elkartzegean, berrize. Ondo segi, aio! Kaixo, ni guain txasita eta zuegia DBH-tik jubilatu bertzate. Esan oso urte politia izan dela, nire lehenengoa. Eta ez dakitela zuek nik handik, baino gehiago ikasi duten nik zuen gandik. Naiz eta batzuetan pazientzia gortu, oso gazte
jatorrak, eta uste baino zentu nagok zate. Bukatu da etapa hau, baino hasten da beste berri bat. Orduan, aprobetxatu, gogoratuko ditugu baita momentu honak, baina batez ere disfrutatu bideaz, zuek egin behar dezuena. Aztutakoateak asaltzen hasten dira, euren biagoa zenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastantzen nau orain. Aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Bueno, kuadrilla, ja DBH bukatu dezuenez, agur esateko momentua hilatu zaigu. Eta esango dizuet, bueno, azkeneko urtetan hainbat momentu bizi izan ditugu batea, eta gure gora beratxok izan baditugu ere, orokorren osoroitzapen ona gordetzen dut zuekiko, eta hemendik aurrea, bai ikasketatan edo bai lanen, edo bestela bizitzan zehar ere, hobena opa dizuet, eta atera ezazue beti, barrun daukezuen onena. Orduan, animo denoi, zorte hemendik aurrea, eta besarkada handi bat denontzat. Bueno, guk zuen ibilbide bukaera ez dautu dugu, baki hemen urte asko pasaitu zuela, baina hala ere ondo ibili, eta zorte zuen ibilbide berri. Eta ikusiko gala kalen, baina itxoin, Mikel, torri! Dela txalokontzako, agur bideoa! Cuadrilla, hacemos! Zaindu, os voy a controlar cada movimiento, Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein da erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbean zakorma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalabe, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Ez zaitezte ahaztu, goazen zale amorratuk izaten hasi zen utela DBH-ko bidaia. Bidaia berbera hasi nun nik, zuekin irakasleanetan. Zenbaitetan konplikatua, baina ederra izan da zuen garapena ikustea. Benetan, metro erdiko eta ez metro eta erdiko ume batzuk zinaten, eta orain, urrutitik esan ezagurtzen gaituzue. Agian, metro bateko gaztetxoak bihurtuta. Ez ahaztu, goazen, noizbait zuen eguneroko pasioa izan zela, eta gogoratu ikastolak ere eragin duela gaur garen hori izaten. Noski, hemendik aurrerako egun eta urte bakoitzak osatu beharko duzuetako bakoitza. Zaindu zuen burua eta hankak lurrean izan, bakarrak zarete, eta zaindu hainbat urtetan ondoan izan dituzuen lagunak. Niretzat beti izango zeate berezik, nire lehen ikasleak. Eskerrik asko, zuen gandik ikasi ahal izan dudan guztiagatik, eta laizter arte. Errepidean geldikaitzak gara, leio batera eta oiu bat kanpora.
errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan ahaztuko ez dugun ura. Estan neren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarrenari honena, esan du batek iko volumena. Kaixo gela. Bueno, agintzen dizuet, nire azkeneko agurra izango da. Bai, badakit pila eta izagurtu nezela da honeko zuetaz. Ez dakiten zuten dezuten abestia. Itxasoa gara, da, bale? Kentzazpirena, nik zuek abesti honekin identifikatzen zaituzet, edo alderantziz, abesti hau zuekin identifikatzen dut. Bueno, esandako guztia esanda dauket, badakizue niretzat plazer bat izan dela, zuen irakasle eta tutore izatea urte hauetan, oso harro nagoela zuetaz, eta da beti hemen egongo gerala, berde zuten erako beti hemen egongo gerala. Eta zortean etorkizunean, ez dute beharko, ze badakit etorkizun oparo bat daukezuela aurretik, baina, bueno, izan zoriontsu. Bilatu beti bestena entzun loak entzen diranari ekintzekin erantzun